pentsatu dana goitik, euria bezala, eroriko zaigula. Badakizue, zetaz ari naizen. Orduan, Hezkuntza Ministeritzaren proiektu hori oso ondo. Baina, bazpare, jarriko dugu beste zerbait, herriaren eskuetan dagoena, eta gara ikusiko dugu. Orduan talde bat sortuko dugu, eta horrela, batak jakingo du, bestearen hor dago da. Eta, kukutxetik badago da beste norbait ere bai. Bale, orduan, hain zuzen ere, ez dakit zer irutu zaizuen mikrobloten ideia hori, igual gauza raroa irutzen zaizuen, edo igual gauza interesgarria. Inori irutzen bazaio hori hemen ere egin litekin gauza bat dela, hitz egin dezagun. Baina, hor jarri dizuet dagoena orain arte kontatzeko nahiko gainetik, ze pentsatu dut ezin dela oso zehatz-mehatz kontatu hemen, baina aurkezpen orokor bezala, sarrera bezala, eta orain proposatzen dizuet hitza hartzea zuek, eta idea hauek hartuta komentatu edo galdetu edo iritzia eman edo iruditzen zaizuena.